6 medikuri kontratua eten nahi die, txantaia eginez, esanez, edo primarian egiten dutela, edo lehen arretan egiten dutela, edo ez dutela lanik egingo. Hori da, Osakidetzak egiten duen txantaia. Gainontzeko langileen gan ere, beren lan baldintzen gan, eragin zuzena dauka. Alde batetik, lankargak logikoa denez, igo egingo dira, beste alde batetik, dituzten txandak nola plantilla urritzen den, lan txandak ere gehiago izango dira, eta ondorio bezala, deskantzurako dauzkaten tarteak ere gutxiago izango dira. Beraz, lan baldintzen gan eragin zuzena izango du. Lan baldintza hauen eragin ez gertatzen da, fakultatibo asko hartze dute erabaki bat, ikuste dutelako ezin dutela ez bakarrik lan egin, baizik eta bizi lan baldintza horiekin, eta askotan erabaki bat hartzera behartzen dituzte. Erabaki bat izaten da, atzerrita joatea lan egitera, mediku bezala. Beste kasutan izaten da, Osakidetzan kanpotik, Osakidetzan kanpora, beste aukera batzuk ikustea, eta askotan osasungintza pribatura jutea, eta askotan ere, erabakia izaten da, medikuntza ostea. Eta hori ematen ari da. Hor datu bat dago, medikuen elkargoak pasadan urtean, 2021 batean, esan zuen, 4.100 ziurtagiri eman zituela medikuek atzerrian lan egiteko. Eta batez ere, horiek ziren familiako medikuak. 2012tik ona, Osakidetzaren medikuen plantilla 10% hasi da. Baina osasungintza pribatuan, 2012tik ona, medikuen plantilla 69% hasi da. Horrek ze esaten du, geroz eta mediku gehiago pasatzen ari direla osasungintza pribatura. Zegatik, Osakidetzak ez ditulako lan baldintza duinak eskaintzen. Eta hori da, bizi dugun errealitatea. Daukagun beste adibide bat da, Osakidetzan daukagun behin-behinekotasuna. Behin-behinekotasuna, bakizuen bezala, hau askotan errepikatu dugu eta salatu egin dugu, 50%tik gora kokatzen da. Osakidetzan 24.600 langile behin-behineko daudela. Eta IZ legearekin Osakidetzak arazo hori konpondu altzuen, baina ez du nahi izan. Galdakako eta Usansoloko ospitaleko larrialdi zerbitzuko medikuak gara. Eta zerbitzu horretako medikuen izenean, gure zerbitzuan gertatzen ari den egoeraren berri ematen dugu. Osakidetzako sareko beste zerbitzu batzuetako ospitaleko larrialdien egoeraren berri ere badugu. Antzeko egoeran edo egoera okerragoan baitaude. Denbora luzean, ospitaleko larrialdiak izan dira komodin bat gure sistemako beste osasun asistentziako maila batzuetan langileak ez zeudenean. Ospitaleko larrialditako osasun eskaria handitu egiten da, lehen mailako arretako edo etengabeko arreta guneetako kontsultak ixten direnean, eta itxaron zerrendak luzatu egiten direnean. Paziente kronikoak lehen arretan beharrezko denboretan hartatu ezin direnean, gaixoek larrialdietara jotzen dute. Beste asistentzia maila batzuetan grebak daudenean eta jaiegunetan, ospitaleko larrialdiek gutxieneko zerbitzuak izaten jarraitzen dute langile berberekin. Datu esanguratsu eta zehatz bat emango dugu gure ospitalean. Urrian, gure zerbitzuko asistentzia eskaria 20% hasi da pandemiaren aurreko urtearekin alderatuta. Horretarako langile efektiboak handitu gabe. Hori ez ezik, gure zerbitzuak badu berezitasun garrantzitsu bat. Urteak daramatzagu Gernikako ospitaleko larrialdietako arreta gure gain hartzen, eta patologia traumatologikoa eta pediatria hartatzeko egoeran gaude, horrek dakarren prestakuntza ahaleginarekin. Egitura arazoak, asistentzia maila guztietako langilerik eza eta osasun eskaria handitzeak, arazoaren parte bihurtzen gaitu bete-betean. Gure mailan, osasun eskaria handitzen bada, guztiz beharrezkoa ikusten dugu gure langileak ere gehitzea. Hau horrela izan da, plantillako 75 pertsonatatik erdia baino gehiago egoera ebantualean daude, eta bide batez izan da ez dira 6 kontratu berrituko. Duela 2 aste mezu bat jaso genuen, esan ez arazo bat zegoela kontratuekin eta Gasteizko zentraletatik atzera bota zituztela. Hemen hasi zen hori guztia, eta ezin egon handia sortzen ari zaigu bai guri, maila pertsonalean, bai gure zerbitzuko oroar. Azaroaren 3an, elak plantilla murriztearen berri bat eman eta gero, zalantzazko egunak eta zurrumurruak izan ondoren, galdetu ziguten ea prest egongo inetekela, 150ko ospitaleko larrialdietan eta 150ko lehen mailako arretan kontratua onartzeko. Hainbat lanpostu kontratu mistu horiek, gero eta ohikoagoak dira Osakidetzan.
Eskaintza horri uko egitea erabaki genuen. Eta ez apetaz, baizik eta horrezi hauengatik. Egunero beste ingurune batean lan egiteak ezegonkortasun handia sortzen du. Egunero leku desberdin batean esnatzen. Bi karteldegi paralelo eramateak izugarrizko zailtasuna sortzen du, antolatzaileentzat baita guretzat ere. Are gehiago, aldez aurretik azaldu dugun bezala, ez baitugu ezagutzen hutseneko aurrerapenarekin. Hutsune guztiak bat ezin bestea betetzeko balio duten fitxak besterik ez garela iruditzen zaigu. Gure buruari galdetu gabe lanpostu baterako edo besterako behar besteko gaitasuna dugun edo honekin eroso sentitzen garen edo ez. Eta garrantzitsuena, pazienten arreta kalitatea murriztean da. Azken batean horiek babesten ditugu eta laguntzen saiatzen gara. Ospitaleko larrialdietan lan egitea ezin da inola ere estrapolatu lehen mailako arretan lan egitera. Zeregin bat edo bestea betetzeko behar diren ezagutzak guztiz desberdinak baitira. Ezin dut alderatu ze datuak dira, baina esate dizut hemengo egoera oso larria dela. Eta hemen urte honetan ez dakitzen batek ere bain ditugu, ja. Hango egoera da egoera konkretu bat, eta da kasuistika konkretu bat, eta da pakak ez direla irekitzen ari aurretik zegoen pertsonalarekin, baina hemen esan duten bezala, ja uda honetan etengabeko arretaguneak eduki ditugu medikurik gabe. Eta itxi dituzte osasun zentroak. Eta batzuk ere ez dituzte berriro ireki. Egoera oso larria da. Baina hemen beti ari gara esaten, Osakidetza ez la niña bonita, Osakidetza siempre funciona bien, baina hori ez da egia. Eta errepikatzen dut. Ayuso Osakidetzaren atzetik dabil, ez Osakidetza Ayusoren atzetik. Egoera oso larria da benetan. Eta hasierara bueltatuko naiz. Egoera honetan gaude lan baldintza duinak ez daudelako. Orain arte mantra bat bezala, badirudi mantra bat bezala errepikatu dugula, eta hori bazirudien mantra bat besterik ez dela. Baina gaurko agerraldiakin ikusten da ez dela mantra, baizik eta dela errealitatea. Eta hau adibide bat da, baina ez da bakarra. Esan dute, beste larrialdi zerbitzuetan ere, antzeko egoera baten daude. Primarian ere, antzeko egoera baten daude. Azaleratzen diren inean, ikusten dugu zein den egoera. Baina menos otzartu daude.